Iepa, arratsaldeon denari. Atxaldeon. Zer moduzate ongi? Bueno, lehenbiziko eta behin erran nahi genuen konten gaudela, lehengo urtian, apirilan 19 hartan, hasi ginela online zuzeneko bat eskaintzen Aizterrazu zuzenean izenean. Azkenean denboraldia hola kautu genuen, eta egoerak hala behartuta aurtengo ezin izan dugu Aizterrazun bertan hasi. Orduan, hainbertze trikitilari eta panelioale presagertuta pentsatu dugu aurten ere holaxe online hasitzea. Horregatikan, lehengoan erregegunean Izerta Labierrek esplikatu zuten bezala, pentsatu dugu denboraldi honetan aldi oro olaineko erromeri hauek norbaiti eskaintzea. Eta guk pentsatu dugu eskaini behar diogula Aizterrazun ibiltzen diren erromerizale gazte guzioieri. Guen dela urte batzuk hasi ginen Aizterrazuran joaten, eta orduan gurekin batzuan gero ixigo hainbertze gazte ere agertzen hasi da, oinikan segitzen dutenak. Espero dugu gaur ere hor egonentzatela pantailan bertzaldian, eta gaurko erromeri hori, erromerizale gazte guziantzako. Eta bueno, bertzetikan erramarra dugu, gaur uste dugu benpin, lehengun bino hobekio ikusiko baituzuela, Gilerran, lehengun, ez genekin ere nola funtzionatzen zuen honek, eta aldrebes ikusi ginen, eta Instagramen ezin izan ginen konektatu, eta pasatu ziren zuzeneko gauzak. Gaur alare, laguntzak harri dugu, eta kamaran bertzaldin daude Martxel Larraza eta Imarri Parragirre, eskerrak eman nahi dizkiogu, ze, hemen daude Bolondres guri laguntzen, eta, ongi ikusten mazue eta ongi aditzen mazue, beraien gatik da. Así que, hori zen, eta... Bai, espero dugu dantzako gogoakin izan entzaretela, gu jotzeko bai, aspaldi da Gilerran elkarrekin ez dugula erromeririk eman. Bai, barkatuko zue, fallatzen baduguta, nahiko desentrenatu gaude. Baina, gaurko gogukin, orduan espero dugu zuek ere ala egon entzatela. Bazen! Hasiko gara pixko bat lotuan. Bai, Mexiko.
jotzera, seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi! Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Aiztate dantzan? Ni berotuta dena inez ja. Bai, nire bai. Guazen, goxo, goxo! Gaurik izartxuenetan, ilargiko erregina, lamiaren irudia dama naturak egina, munduan aurkituta ere, bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxo, goxo! Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Guazen helbelo! Bueno, hemen zu ondun gaude eta ni benpin berotzen hasia. Nik istantin kenduko dut bigarrena. Hemen utzi. Vale. Bueno, suelto pixko bat bain. Bai. Neko kenduko dut. Baze, altza!
Erki. Ez dakik guai din dantzan edo ez? Bueno, pentsatu nahi dugu baietz. Hori. Aizterrazun bertan nola kanto bokatzekin izaten zen oiuak eta indarrak eta meio. Hemendik ez ditugu aditzen zuenak. Eman arina, aire, kama! Alzaire! Ongi? Bai, ahi gara. Bertze bat? Bai. Guarda, Panama!
Nabatzen zaitau? Lehen. Ya está. Adora egin dantzan, ez, oze? Espero, gero irakurriko dugu. Igual inor ez dariz. Bueno, Bai, erreten digute baiez. Martxenta imarren erreten digute bidea eskitzen. Ziotzituko Facebooken, gure Facebooken nagusi zitzu duta. al tanto. Bai. Ongi. ¡Avanza, Viñarema! ¡Guárdale, aire! ¡Oren esforzo! ¡Émane, borra! ¡Alza! ¡Segui, segui! ¡Alza! Bueno, zuek dantzan ez dakit, bino hemen berua badugu. Bai. Venga. Eman banagoa aire! ¡Guárdale! ¡Alza! ¡Guárdale, José! ¡Émane, epa! Eman, itxoso eman. Segi, segi. Lucía, ¿eh? Elkartu zaren.
Preparatzen izan bitartzen igual esplikatzen antzu letra norena. Bueno, joko dugu rantxera bat, eta probestuko dugu eskarrak emateko Galdoseri, ze letra berak egina digu, oinaten jo genuen jaialdiko. Aber gustatzen zaizuen. Bateko maitasun historioak, ganbara ertzean emandako musuak, haiek bai ziren onak ta betikoak, betirako irauten zuelako soak, ez zute zer ikusirik gaur egungoak, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufragoak, itxasoak banatzen dituen bizitzak. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emata, beti egia esan da, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, gantzontzilo ona bipirsin eta tanga. Bai aixe, salsa! Elizera zenbait txango, naiz elizak ere bazuen bere zama, guk ez dugu inoiz bizitzerik izango, apaizaren izkutu buen xirrien xarma, jakintzatatu izan ditugun arren, txorakeriak alde batera lagata, pentsatugu ez jakinago ez ote garen, elizpea bihurtu zaigu lau atxapa. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esan da, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, gantzontzilo ona bipirsin eta tanga. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esan da, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, gantzontzilo ona bipirsin eta tanga. Bueno, Galdos, begire baldin bazara musu bat etxalartik. Deskerra unitz. Baltzu bat? Konforme. Bat goxo dantzatzeko. Ez duzu gertxiak endu bat? Ez dago antzutzu. Nahizu gur gehiago matia? Zuri. Ez baino badu bero xo. Ez que hemen bizkarrera heldu da, bero txun polita. Vale. Askok irudipena du, askok itxura hutsetik, askok irudipena du, askok itxura hutsetik, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu. Askok irudipena du, minari naizela sorra, askok irudipena du, minari naizela sorra, barea eta gogorra, bai barru gautxi ez banu, barea eta gogorra, bai barru gautxi ez banu. Askok irudipena du, ziur noala gorengo, askok irudipena du, ziur noala gorengo, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu.
penadu munduan abola tentuz, irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu. Irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso. Hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du ni beti naizela grazi, askok irudipena du ni beti naizela grazi. Eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu. Eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu. Haba! Askok irudipena du poli naizela talirain, askok irudipena du poli naizela talirain. Hain ederrain berezen bai euren begirik banu, hain ederrain berezen bai euren begirik banu. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe, askok irudipena du egin dio dala gaurbe. Arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu, arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu. Barruz mamu zerbistan ura gabezi, barruz mamu zerbistan ura gabezi. Zu ez bai zarain berezi, askok irudipena du. Zu ez bai zarain berezi, askok irudipena du. La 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 la. La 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 la. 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 Zeinen dugu, maiz? Sueltua inen dugu agarrau gehiago zeinen dugu. Bertze bat? Venga, bertze bat. Edo zer? Bai, bertze bat. Eta gero ja Sueltua. suelteko jertxiak kendu eta prestatu. Bai. Zerraten du jendik, aida dantzan? Jendia? Bai, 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 erraiten te baietz. Bien, bien. Guazen. Oh, edaria! Erra da. Hairere!
trikitixa. Vale. Baina bat dugu horrek egurra, Bai, baina ez du agurri, harrik. Bait, bestaz nik iskaliko naiz. Vale. Zutan ire bai? Kiskal. Bina hurbilago. Goazen. Eman patak ba, Segi aire. Inbertu. Ariña, ariña. Goazen. Eman aire. Orde de gotzea, eutxetxe! Segi, segi! Hori, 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 hori! Aizate fuerte. Gumen, dantzan ez, bino, berotu gara. Bueno, Bueno, ya baguzi errato polita, eh? Eman aire!
Ja, zure bihatzak ez dute hotzik. Ez. Bueno, Pixko bat atxartzeko astilla. Ze gure antzinintzatenin errexeo kalkultzen da, baina hemen... Bueno, akautzaino marko dugu, ez? Ja, ez dut erlojorik ino, zu baizera... Bai. Gustora izate, oia, nekatuk. Zebertze pare bat? Bai, ez pare bat. Hori da itxaso. Eman egurra, japan eska.
Eman egurra, aire! Hultza! Bueno, azken fandangoarekin bat? Bale? Probestu, azkenekoak. Bai, gainera fandango hau sugegorri, joko dugu sugegorri, bai. Vale. Ezken eretza fandango hau haitz berezia da, ze fandango neri eskerri zautu nun Carlos Núñez. Eta hau izan zen berekin grabatu nun lehenengo kanta. Eta gainera, da, bueno, gure herri ondun lesakakoa zen Pepe Jantzi, eta bere fandango bada, bueno, pues horrengatik denengatik, pues guretzat haitz fandango berezia da, eta bueno, pues erra nahi nun. Eta saioak hautzeko? Pues Honetxekin, bale? Eman eman aire! Eman eman Bueno. Cariño, niña. Vale. gure aina hultza! Eman eman aire! Oira bigotzia! Eman eman! Eutxi hultza! Eman txaso eman! Baza aire! Bai, bai, altzazkena aire! Bueno, pues honekin ja akautu behar dugu.
Bai, azkeneko kalejira bat joko dugu. Eskerrik asko pantailaz bertzalde gontzareten guztiari. Espero dugu hurrengo igandetan ere hor segituko duzuela. Eta hasieran aipatu genuen bezala 15 behin izanen die saio hauek, orduan hemendik 15 egunera, 2 asteburuan berriz ere izanen duzue romeria. Eta bitartin, mungizan, zaindu eta gora izterrazu. Hoixe! Betiko, behin betiko, libre bezain tinko, ez dugu etxiko. Betiko, behin betiko, libre bezain tinko, euskara ez dakito, etxean eta kalean berdin jolasean, eskola lanean, testuran eta pozean, dakitenak erabiliz ez dakitenek ikasiz, herri bat osaturik euskeraz nahi dugu bizi. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Betiko, behin betiko, libre bezain tinko, ez dugu etxiko. Betiko, behin betiko, libre bezain tinko, euskara ez dakito, etxean eta kalean berdin jolasean, eskola lanean, testuran eta pozean, dakitenak erabiliz ez dakitenek ikasiz, herri bat osaturik euskeraz nahi dugu bizi. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Hori, llevan aban. Eskerrik askotan bertze bat arte. Aio!